kaka zarra. Aupa, Ane. Mikel, ikasten ari zara? Bai, zergatik? Sekulako krisialdia daukat. Krisialdia? Biharko azterketagatik. Bai, Tira, lasai, besterako urduritasuna da. Zer gertatzen da? kontua da orain arte ikasitakoa errepasatzen hasi naizela, eta Ez zara ez zertaz gogoratzen. nola asmatu duzu. Ane, lasai, hori beti gertatzen da. Bai, badakit, baina bihar gogoratzen ez banaiz, zer? Ez da alakorik gertatuko, lasai. Tentsio honekin zoratu egingo naiz. Ez dakit zer egin lasaitzeko. Nik bai, Zer? lagun batek erakutsi zidan behin teknika bat. Mikel, nik ez dut erretzen. Ez da hori, neska. Orduan zer da? Erlaxazio teknika bat da. Zuk jarraitu nire urratsak. Ados. Hasteko, itxi begiak. Ados. Orain, hartu arnasa eta bota. Hartu arnasa eta bota. Orain, irudikatu biharko azterketa. Behar den guztia ikasi duzu. Azterketa primeran joango da. Eta primeran ateratzen ezpada ere ez da hain larria. Larritzen bazara, gogoratu. Arnasa hartu eta bota. Hobeto zaude orain? Wow, Mikel. Bai, lasaiago nago. Zer ondo, asko pozten naiz. Ikusten, ez da larria. Arrazoi duzu. Tira, orain ikasi beste pixka bat eta atxeden hartzera, ados? Bai, eskerrik asko, Mikel. Ez da ezer, bihar artean, Mikel, Zer? bihar egingo dugu erlaxazio ariketa elkarrekin? Noski, Primeran. Bihar arte. agur.